Euskal Herria. Egun on denei. Hemen gaude Maule. Mauleko gozean. Zuei aurkezteko gure egunerokoa eta hemen ikusiko dituzue lehenengo irudiak. Barrak hauekoak. Ez irubi bat grabatzen. Gaur goizean nola joan gara? Mauleko gaztelura. Ikusi nahi dituzu irudiak? Hemen. Hor! Gaztelutik buelta egin dugu, zer iruditu zizu gaztelua? Zarra zela. Zarra. Zikina. Eta... Baserri bat moduko. Eta ala. Eta ondo pasa duzu? Bai, ongi. Oso ongi. Orduan gaur lo egingo duzu, ez? Negatuta zaude. Bai, baina ez atzo bezala, gaizki lo egin dut. Gaizki egin duzu lo? Bai. Bueno, gaur asko nekatu geha, así que lo asko egingo dugu gaur gauen. Oso ongi, eskerrik asko. Orain gartxot. Gartxot ikusi dugu atzalde honetan. Bai, jarri ditu palomita ederrak, sukratuak. Eta gatzatuak. Gusta guztietarako. Bero izugarria, baina filme ederra. Nahi dituzu irudiak? Horai. Egunkagu soren horretako inguruetan Errege kabadeari utzi ziokorrean. Zaltzuko bardoare Salve, os expectábamos. Mila etxipenetan Zer nahi du, koblari? Gogoratzen nau berorrek? Eta ondogen izan dugu asiskoren bizita. Egin zuen bizkaieraz? Uken neukau asiskoren bizitize. Hemen eta orain hasia da Gautza txikien asamblada Azteko garunen greba luze honetan Eskirolak izango gara Esildutako hitzerrendarekin Sortu azkantan Agur, siberua. Biagarte. Biarrarte! Jo. Izan muntxa! Agur.